Kaixo, zukilezea? Bai, Eta hauek? Mario, Lara, Alban eta Cris. Kaixo, bueno, gu sukaldera jungo geha lanean hasteko, bai? Okay, ados. Utziko? Kaixo irukote? Kaixo. Ze kotxe politia. Eskerrik asko bile. Aingeru, zein da gaurko menua? Gaur ingo dugu arroza bat, txiproi saltzarekin, gero bakaioa saltza pipilen eta hojadrea. Hiru plater. Eta dena hemen prestatuko dugu edo zerbait prestatuta ekartzen dezute eskolatik? Gauza asko ekarri dugu ja eginda, txipreoiak eta denbora asko behar dute egiteko, ez? Orduan, gauza batzuk badago egindak eta besteak hemen amaitu dugu. Hau, zerbitzua sukaldaria etxean da. Menua zeinek aukeratzen du? Bezeroak edo zuk ematen dizkiozu aukerak eta berak hortik aukeratzen du zerbait? Bien artean. Beraiek ematen didate, agian nahi dute janari bat tradizionala, zilpaterrak usten jakon, eta nik nire paterrak ere, ez? Bien artean egiten dugu menua. Eta zenbateko aurrerapenakin egin behar da enkargua? Ze suposatzen da zuk ere menua prestatzeko da denbora beharko dezula, ez? Nik erosketak eta oso guztiak egiten ditut. Orduan, aste bat gutxi gora bera, aste bete. Bai. Eta esan dezu, konprazuk egiten dezu eraz? Konprak, janaria prestatu, gero sukaldea txukun, gutxi. Hori garrantzitsua da. Bestelan, dena dagoen moduan usten dugu. Eta edariak adibidez, zuk ekartzen dituzu? Generalki, beraiek erosten dute, ez? Baina zeo zer bitxine badute bere, hartzen dugu. Eta adibidez Aingeru, tresneria, sukaldatzeko erabiltzen duzun tresneria, etxeko erabiltzen duzu edo zuk ekartzen duzu? Normalian etortzen gara aste bat lehen, begiratzeko zer dekoten eta zer dekoten. Zeo zer behar bada, guk ekartzen dugu. Bueno, Aingeru, lanean jarraitu beharko dugu.